Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzuleok, astea, historia eta istorio artean hasiko dugu. Bai, datorrena ikusita idazleen edo literaturaren egun modura izendatu beharko genuke gaurkoa. Hasteko, historian atzera joan ez adibidez, 1888ko ekainaren 5ean, Federico García Lorca poeta, narratzailea eta antzerkigilea jaio zen. La divisaba por ver si la divisaba y solo divisé el polvo del coche que la llevaba, del coche que la llevaba. Anda, jaleo, jaleo, ya se acabó el alboroto y vamos al tiroteo. Puente Barkero Udalerrian jaio zen gaurko egunez, egoera ekonomiko oneko familia batean, eta Federico del Sagrado Corazón de Jesús García Lorca izena jarri zioten. Txiki-txikitatik herri kantak ikasteko trebezia handia zuela erakutsi zuen, eta jolas gisa elizkizunak antzesteko ohitura omen zuen. 1918 eta 1928 Madrilgo ikasle egoitza batean bizitu zen. Gero Granadako Unibertsitatean abokatu ikasketak egin zituen, naiz eta lan horretan inoiz ez zen aritu. Bere bokazioa literatura baitzen, 1918an lehen liburua argitaratu zuen. Idazten eta poesia liburuak argitaratzen jarraitu zuen eta 27ko belaunaldiaren kide ezagunenetariko bat bihurtu zen. Errepublika garaian funtzionario izan zenez, Kolombia eta Mexikoko enbaxadorek beren herrietara atzerriratzea eskaini zioten poetaren bizitza arriskuan ikusirik, baina Federikok uko egin zien eskaintzei. Azken ikerketen arabera 1936ko abuztuaren 19an fusilatu zuten Biznar eta Alfakar udalerrien artean. Gorpua hilobi anonimo batean egonda orain gutxi arte. Asko omen ziren exekuzioaren arrazoiak, romantero gitadeno idatzi izana, errepublikazalea izatea eta homosexuala izatea besteak beste. Garai hartan barka ezinezko bekatuak zirenak. Zein da Lauaxeta ta García Lorca, Cesare Pavese ta Peio Errota, Bilintxa Jamonte, Bertolt Brecht, Zortziko Txikia, Jijopa, Gaztetxea, Plaza, Bertsoa, Roka, batzen dituen bizipen puzlea, lotzen dituen soka, alabak, lana, borroka, ta asteburuero, herrien errota, ondarru, arantza, zestoa, algorta. Bota. Historiako horri batzuk aurrera pasata 1949ra egingo dugu salto. Orere eta Errenterian Mariasun Landa idazle gipuzkoarra jaio baitzen. Gizarte langitza ikasketetan graduatu ondoren filosofia ikasketak egin zituen Parisen eta horiek amaitzerakoan Euskal Herrira itzulitzen euskalduntzera. Prozesu horretan bere helburuak lortzeko Zarauzko ikastolara jo zuen. Han Angel Ertxunidirekin topatu zen eta irakaskuntza munduan sartu zen. Hasieran ezkutuko lokal eta garajeetan ekin zion bere irakaskuntza ibilbideari eta garaiko euskarazko material eskasa zela eta beraz izan euskarazko materiala sortzen. Bere argitalpen gehienak haur eta gazte literaturakoak dira eta sortutako obra asko hainbat hizkuntzetara itzuli dira. Hoien artean gaztelaniara, katalanera, ingelesera, frantsesera, alemanera eta grezierara. Gainera, Mariasun Landak generoaren estereotipoak birplanteatu izan ditu bere lanetan, rolen banaketa ez sexistaren alde eginez. Gaur, 74 urte bete ditu idazleak, beraz, zorionak hemendik. Hemen apoak apa biakatzen dira. Aibiotzak ikusten baldin bageneki, apoak apa izan direlako beti, begiek begirada duten ez
Beste liburu bat irekiko dut orain. Ingelesez dago, agian, baina itzuliko dugu, hiruron artean. Gaur, Rick Riordan, idazle estatu batuarrak, 58 urte bete ditu. Percy Jackson pertsonaiaren sagaren egilea izateagatik da ezaguna Riordan. Bere seme Haileyrentzat historiak idazten hasi zenean sortu zuen Percy Jackson. Garai hartan Haileyri arreta defizitaren eta hiperaktibitatearen nahasmendua eta dislexia diagnostikatu zizkioten. Horregatik pertsonaiak ere dislexia duela dio. Semeak eskolan mitologia greziarra ikasi zuen, eta aitari mito horietan oinarritutako ipuinak kontatzeko eskatzen zion lotara joan aurretik. Mitorik gabe geratu zenean, istorio berriak asmatzen hasi zen, Poseidonen eta gizaki baten semearen inguruan idazten. Liburuak izugarrizko ospea lortu zuen gazteen artean, eta filmak eta telesaila sortu dituzte lan honen inguruan. Eta pelikula horietako batean hau entzun daiteke. They do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. I'll get him hard, show him what I got. I'll get him hard, show him what I got. Can't read my, no, we can't read him. Euskal Herrira itzuli nahiko nuke nik berriro, baina oraingoan heriotza bat dugu efemeride. Horri artean bizi izan zen eta gaurko egunez 1975ean hiltzen Gabriel Aresti Segurola, euskal idazle eta poeta bilbotarra. Txillardegi eta Saiz Arbitoriarekin batera 20. mendeko euskal literaturaren berritzaile nagusietarikoa izan zen, bai formaren, bai edukien aldetik. 60ko hamarkadan garaiarekin oso lotuta poesia sozial eta kritikoa egin zuen Euskal Herriaren egoera salatzeko. Antzerkiak, olerkiak eta bestelakoak idatzi zituen eta sari eta errekonozimenduak jaso. Gainera, oso ezagunak diren hainbat abestiren letrak ere idatzi zituen. Hoien artean, Gora eta gora beti, Guk euskaraz zu zergatik ez, Egunda santimamina eta Furra furra. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuzten handi nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuzten handi nekez. Guk euskaraz zuk zergatik ez. Horri eta letra artean gabiltzala, bada literatura munduan tren garrantzitsu bat, Orient Express trena. Bada, gaurko egunez, 1883an lehen Orient Express trena Paristik irten zen. Paris, Istanbul ibilbidea egiten zuen distantzia luzeko luxuzko tren zerbitzua zen Orient Expressa. 1883an inauguratu zenetik, 2009 arte, hainbat aldiz aldatu zuten ibilbidea arrazoi logistiko edo politikoengatik. Munduko trenik luxuzkoena izan zen, milioidunek, politikariek eta aristokrazia europarreko kidek bidaiatu izan dute bertan. Gainera, Agatha Christie ingeles idazlearen Murder on the Orient Express edo Orient Expresseko hilketa, eleberriari esker mundu osoan ospea bereganatu zuen. Literatura eta trenak, pentsa, orain liburu bat irakurtzen tren batean. Bueno, Juri, gero hartu Renfe, nahi izan ezkero, baina orain, hemen, saioa du gaurretik eta. Bole, aizu. Bai, gaur Damien Laurenzena dator eta horeretan dagoen, baina Lapurdiko pizzak izena duen pizzeriaren inguruan hitz egingo digu. Mai Etxeberria Otegirekin ingurumenaren munduko egunaren inguruan arituko gara. Estanda probalekuak nolako erantzuna izan zuen kontatuko digu Hiru Damatxo ekoiztetxeko Asier Kortabarriak. Eta noan The Hell Drinkers donostiarren inguruan ere zertxo bait badugu. Dena prest, beraz, ekainak 5 ditu, eta gaur, astelena da, ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin, June Romatet Ibarguren. Atxaldeon. Eta Juneren parean, Julen Goikoetxebarria Gozo. Arratsaldeon. Eta erdibidean ni, Goiuri ez izarandia. Esan bezala,
ongi etorri, bigarren kafera. Arratsaldeon guztioi, arratsaldeak 4 eta 16 ditu, 16 eta 4 segundu barru, 16. Bigarren kafeak 600 eta bat, 600 eta lehenengoa du, ajea pasa zaigu, ospatu genuen, 600garren saioa, lasaitu gara, asteburuan zer, eta hementxe gaude beste behin, zuekin goxo-goxo arratsaldea pasatzeko asmoz. Astelena da, baina Euskal Herriko txoko askotan eguzkia igerri daiteke zeruan, beraz jendea alai eta pozik dago. Temperaturak berdintxu jarraituko du gaurkoan, baina kontuz bereziki mendi inguruetan bertan zaparrada handiak izan daitezke eta. Gure laborategian euritantarik ez, baina ideia zaparradak gehiegi, beraz, horregatik maite dutak elkar banatzen hasiko gara eta Julenek prest ekarri duela esango nuke, galdezkaritu baita lehenago. Galdezkaritu naiz, ez neukalako. Baina horregatik, galdezka ibili ondoren ez aduzu, erantzunik topatu? Okorritu zait bat, Oso ondo, bota. Maite ditut deskonexio egunak. Eta ez da jai egunen gauza bera, Ui, ea ba, azaldu. Zuk izan dezakezu jai egun bat, baina ez deskonektatu. Hau da, buruan dauzkazu, aurrengo gunean egin behar dituzunak, edo egin behar ez dituztunak, edo egin eko zenituzkenak, edo dana delakoak, edo ez dizute pakean uzten, edo dana delakoa. Baina deskonexio egun bat bada, ezertaz, zure egiteko nagusietaz gogoratu ere egiten etzaren eguna, eta gogorarazi ere egiten ez dizkizuten eguna. Ez dira asko izaten urtearen bueltan, nik uste esku bateko atzekin kontatu litezkeela, egun urtearen bueltan deskonexio egunak bezala erabatekoak izaten ditugunak, eta atzoietako bat izan nuen. Eta gauza ederra da. Senatu goizean, gauean oheratzen zara, eta konturatzen zara, ez duzula urrengo egunean, kasu honetan astelena, lanarekin zerikusirik duen buru austerik, edo jakinarazpenik, edo arazorik, edo horrelako ezer izan. Eta, akaso, hiru edo lau jaiegunetan bezain beste atxeden hartzen da mentalki, deskonexio egun batean. Beraz, maite ditut, deskonexio egunak. Bejon daizula.
Eta June Erromateti Bargurenek zer maite du? Ba, nik gaur ekarriet maite dut eta ez maite dut oso lotu bat. Ara? Eta maite dut atzo Amurrion gertatu zen elkarretaratzea. Atzo Aitor eta Galderren aurkako sententzia dela eta 1300 bat pertsona elkartu ziren Amurrion. Maite dut agertu zen jende guzti horri eta zenbat jendeari den eta garen lanean honen aurka edo aldena egiten behintzat. Eta hori, maite ez dutena da, bi pertsona hauek aguantatu behar izan dituzten 4 urte hauek. 4 urte, ia 5 daramatzate sententziaren zain. Jakin gabe noiz aterako zen, jakin gabe gartzelara joan beharko zuten edo ez eta noiz izango litzateken. Pasaden hilabetean atera zen sententzia, oraindik zai daude. Eta naiz eta laister dela espero duten, oraindik zai daude eta ez dut maite hori. Dena dago kanpoko oldeek kristala kolpatzen dute. Orain betiko aberiz, orain alabe, giltzapean babestu ala ireki taurez bete. Nire gaurko maite duta Junek eman dit. Bera aritu baita historiako liburuak arakatzen topatzeko adibidez gaurko egunez jaio zela Federico García Lorca. Eta nire maite duta da bere obran oinarritutako antzezlan bat, Una noche sin luna, ilargirik gabeko gau bat. Antzeslana ikusteko aukera izan nuen duela hilabete batzuk, irratsaio honen lagun eta gure lagun den Ane Elizegiri esker, Ermuko antzokira joan ginen, eta zoragarria iruditu zitzaidan, antzerkiak ikuste asko gustatzen zait, baino ez zait beti gertatzen antzerkia amaitu eta pentsatzea, berriz hasiko balitz, hasieratik, oraintxe bertan ikusiko nuke. Eta Una noche sin lunarekin gertatu zitzaidan. Tamalez bira amaitu zuten, eta badirudi, momentuz behintzat ez zutela gehiago egin dituzte, bueltaxka desente, gainera, COVID-aren kontuarekin ere ibili ziren atzera eta aurrera, sarrerak eta egunak mugitzen, baina horixe berriz ikusi nahiko nukela eta Lorcaren obran oinarrituta dagoenez, gaurtxe horrekin oroitu naizela. Marraztu nitun, naiz berez, zirriborro izan. Bakarrik, nago hemen, onartu nahi. Ez duda guzti horren, sabelean balda. Baina gure hurrengo gonbidatua hemen dago. Beraz, eskatuko diogu bere maite duta? Neregatik bai, ea berak zer duen. Damien, entzun dezun modura guk maite dutak botatzen ditugu, egunero maite dugun zerbait, edo maite ez dugun zerbait aipatzen dugu, eta ezakit badukazun zerbait buruan. Sorpresa zarapatzen diazu. Oso zerbait basiko esango nuke, baina nire bisemeak maite ditut. Hori ez da basikoa, hori ederra da. Bai, baina edo zeinek esango luke, ez? Edo zein gurasoek esango luke. Matematikoki ez dago kitoki guzitan zer erabaki. Bakarrik, nago hemen, onartu nahi. Ez duda guzti horren, sabelean balda, iraunkorra den ezer. Bakarrik nagoen. Entzule maiteko gogoratu, sekulako ilusioa egiten digula zuen maite dutak irakurtzeak, beraz, bota beldurri gabe, eta guk saioarekin hasi behar dugu fulamentuz, baina saioan zer, irakurri ditzakegu zuen maite dutak, beraz, idatzi txatean, WhatsAppez, email bidez, edo etorri gure estudiora aurrez aurre kontatera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
batean izpira, begi guztiek diztira, nahiago nuke zure ametsak nitaz izango balira, nitaz izango balira. Bada mundu osoan ezaguna den italiar jaki bat, eta ez da pasta edo lasaina. Izozkia. Ez? Ai, bale. Hartzitu gabeko ore geruza baten gainean, milaka osagai nahasten dira, bai tomatea, gazta, espeziak, urdaia, barazkiak, pitzen inguruan ari naiz behin noski. Napolin sortutako jakia da, baina esan bezala mundu osoan ezaguna, eta jende askoren plater gustukoenetako bat. Esperantza, bertsoak ditutu gari, zuretzat dira opari, horren ederrik. Ia herri guztietan dago pizza jateko aukera, jatetxeren bat edo etxera eramateko egiten dituzten tokiren bat. 2014tik aurrera aukera berezi bat ireki zuten bikote batek horeretan, Damien Laurenzena eta Nayeli Ribadeneirak. Irekiera egunean, Damianek herriko eskubaloi taldeak jokatzen zuen partido bateko deskantsuan eta bai amaieran sorreraren berri eman zien bertan zaudenei. Eta egun hartatik aurrera, pixkanaka herri osoan ezaguna egiten hasi zen. Neska politek dakite, Astebururo beteta egoten zen pizzeria, eta eskaera bat egiteko azkarri ibili behar izaten zen jendea. Kalean zehar usaina zabaltzen zen, eta pizza egin berria eskuan zeramanarekin gurutzatzerakoan beste bat erosteko gogoa pizten zitzaion jendeari. Naiz eta ezin zen lokalean bertan jan, herritarrek etxerako edota kalean jateko hartzen zituzten astebururo. 2019an ordea aldaketa txiki bat egitea erabaki zuen bikoteak, eta vending makina bat jarri zuten. Gaur egun 3 dituzte, 3 makina, baina ibilbidea nola izan den hobeto ulertzeko hemen dugu gaur Damien Laurenzena zubiat. Arratsaldeon, Damien. Arratsaldeon, Jone? Asteko, kaferik nahi alduzu? Gustura. Bale, oraintxe bertan eskatuko diogu gure Imanol lankideari kafea prestatzeko. Imanol, oso ondo, eskerrik asko. Hau dago, talde lana. Eta orain bain, hasi gaitezke galderak egiten. Bueno, aipatu bezala bikote baten lana da, zurea eta zure bikotearena. Nola sortu zen, 2014an ireki zenuten denda, baina nola sortzen da ideia hori? Dendaren ideia edo gero... Dendaren ideia. Argi ginun, zerbait egin nula biok elgarrekin, aspalditikan. Eta bakotsak gure enpresetan lan egiten ginun, ez ginun oraindik aukera, ez ginakin zer egin, baina bai argi ginula proiektu bat elgarrekin ere eman behar ginula. Ja, lotu ginen proiektu baten bitartez, Nayeli izagututenean jonginen elgarrekin Perura, eta Perun montatu ginun proiektu bat lagun batekin, lagun frantsesa bat eta Peruko beste lagun batekin. Proiektua ezen oso ondo atera, ekonomikoki esango nuke edo lanan aldetik, baina bai gure historia hortan egin zen indartu, gure relazioa, ez? Eta handikan etorita markatu ginun, ez? Zerbait egingo ginula, elgarrekin, errebantxa bat hartuko ginula. Eta orduan urteak pasa ziren, eta errenterian zuk esan duzun bezala sartu ginen, bai sozialki, ni eskubalien aldetik, Nayeli ere bere kideekin, eta ikusi ginun, pizzerian aldetik zerbait egiten ginula. Hor bazela zerbait, gu bezero bagara bezala faltatzen zizaguna, eta aukera ginun ere bai inguruan, nire lehen guzu baten bitartez, ikasteko, zenta berez ez ginakin egiten. Pizzarik, orduan, hasi ginen lanean hortan, estudiatu ginun pixkat ingurumena, ikasi ginitun pizzak egiten, eta segitu ginun aurrera. Eta, lapurtar bat eta mexikar baten artean horretan bertan irekitzen duten denda. Nik behintzat gogoan dut, lehen aipatu bezala, irekiera eguna usteet izan zela kiroldegian bertan agertu zinela irekieraren berri ematen eta jendea bultzatzen
pizzak erostera, oso hasieratik izan zenuten pizzeria beteta. Bai, astapenean uste dut kasualitatea ere izan zela, zenta esan dizudan bezala, 2014an irekitzen dugu pizzeria, baina gu iristen gara horretara 2007an. Beraz, 2007an iritsiz gero, erlazioak egiten ditugu, lagunak sortzen ditugu, harremanak sortzen ditugu, eta astapenean jendeak, kuriositatez, heldu zaigu, ez? Aber zer egiten duzuen, aber nolakoa den. Eta orduan, hori eskubaloia zen nire aldetik, hortan egin ditu lagun gehienak, eta hortan zabaldu nun lehenik informazioa eta lagundu zidaten alde hortatik ere bai. Gogoratzen dut lehen eguna ireki ginenoean, oso berandu bukatu ginun, eskaera galdera guzieri ezin izan ginun erantzun. De hecho, barkamenak beriro hemendik zen, eta gertu diren jendeeri ez ginitun zerbitxatu azkenean, konfiantza daukazunean, baina azken pedidua atera zen goizeko ordu batak eta erditan. Bueno, lagunek ulertuko zuten eta ziur ingurukoak postu egin zirela ikusita hori, eskaera gehiegi zaudela eta ez beraiek asetzeko nahi adina, beraz. Alde batetik eskaera asko eta bestetik esperientzia falta. Zuzenketa batzuk egin ditun hortan bertan. Pizzak gainera, nik esango nuke ez direla, ohiko pizzak ez, dozein pizza dendatara joaten zarenean, normalean beti dituzu oinarrezkoak, baina osagaiei eta behaien asketei bai ematen diezuela garrantzia oso ezberdinak dira behaien artean agian. Bai, hori hartzen dugu pixkat gure esperientziatik, ez? Batez ere hor kasu hortan nire esperientziatik iparaldetik nator eta han iskin guzietan dauzkatzu artisau pizza txoko batzuk guk egin dugu bezala, ez induzu jan leku hortan hartzen duzu pizza eta bazoaz edo kalean jateko edo etxean bertan jateko. Eta orduan egia da ez direla pizza oso klasikoak bakotsak egin ditu beren asketak. Batzuek kopiatu ditugu gustukoak egin ditun toki batzuz, eta besteak gaurek asmatu azkenean base bat, tomatea, esne gaina, gazta pixkat eta gero zuna dituzun osagaiak, ezta. Eta hola sorte egin ditun. Eta, bazeuden hartu zenuten ohitura bat edo hilabeteko pizza ere egitearekin, hilabetero bat ezberdina sortzen zenuten, eta gainera, hilabete horretan jartekoa izaten zen normalean, ez zegoen aukera gero agian batzuetan menuan sartzen zenuten, baina bestela... Bai, hori zen gure baginun menua bat, markatua, urtero berikuntza bat egiten ginun menu honi, egia esan klasikoenak beti gelditzen dira, urdinazpiko eta gazta, laugaztak. Laugazta ere klasikoa da, baina bakotsak erabiltzen ditu, seguntze gazta erabiltzen den. Guk daukagu Roqueforta haunz gazta eta deneri berdinetzaile gustatzen, bai, gazta potete horiek. Bakotsak egin liteke bere erara ez, laugazta. Baina egia da, hilabetero nahi ginen beti toke berezi bat eman. Beti joko bat sartu bezerorekin, ze gustatzen zaion, eta esan duzu bezala, hilabeteko pizza batek oso ondo funtzionatzen zulak, jendeak beriro eskatzen zuen, eta azkenean ondoko urtean kartan sartzen zen. Eta, herriak pixkanaka zuen berri izaten hasi zen, eta herria hasi zen mugitzen, gaur egunera arte, oraindik ere jende askok eskatzen ditu zuen pizzak, ez da? Bai, oraindikan funtzionatzen dugu asko, esan duzu hastion, baitugula beste 2 salmenta puntu, azti Garagan eta Amara, geoztikan irekiak, baina gu horeretan sortu geha, eta bai nabaritzen dugula oraindik hor degula tiroia hundiena, eta uste dut konfiantza hori dagolakotz. Azkenean janari osteleritzen gaude, eta uste dut konfiantzak, bezeroak gustuko adula konfiantza hori eukitzea. Gure sokoan sartzen zarenean, orain ez, eta obradorean egiten ditugu ja, baina dena irekia zen, dena agerian, eta ikusten zinun nola egiten zuen lan nahielik, nola egiten ginun lan, eta janetaz gain ikusten zinun nola egina zen, ze garantzia behiten gion garbiketari, hone guztia konfiantza ematen dut, eta azkenean, naiz eta gaur egun ez gehiago jendearen aurrean izan, niendak orain ikango badauka, hauek hola lan egiten dute, pentsatzen dut, hori da pixkan dere konklusioa. Gertan biderik ez badu. Aipatu dezun bezala, orain beste 2 txokotan erosi daitezke zuen pizzak, baina horretara iristeko makinen bidez iritsi zarete. Bendin makina batzuk dira. Nola iritsi zineten bendin makinen inguruan edo pizza batzuk makina batetik erosteko aukera dagoela jakitera? Ni txoratuta nauka kontu honek.
Bai, hor, esango dizut, ez dakit denentzat ala den, baina nik suerteari garantzia handia emaiten diot hor. Eta suertea zer dako, zer gaitik zenta, askotan gurutzatzen ari jendekin, eta esaten dizute piropo gixan, eta modu honean beti, ze bizionarioa, edo ze puntua ikusi duzuen, edo ze asmatu duzuen, eta egia esan ez dugu ezer asmatu. Bakarik lotu dira gure momentu batetako beharrak, eta gero kasualitatea. Zenta makina hori existitzen da, eta oso zabaldua dago Frantzian. Daude 1.400 makina Frantzi guztian. Ni momentu batean 2019an gure lehen umea sortua da, eta bigarrena bidean dago. Hortan ari gara gure bizi familiara eta laneko bizia profesionala orekatzen, saiatzen gara konziliatzen dena, eta egia esan, ez dugu lortzen. Beraz, momentu hortan planteatzen gara lana guztia. Nahi elerekin hitz egiten dugu, eta esaten dugu, honi buelta bat eman behar diogu. Azkenean ez balima dugu lortzen, lana utzi beharko dugu, zenta bestela berdin gure relazioak porrot egingo du, eta hori ez dugu nahi. Eta pentsaketa momentu hortan, topatzen naiz erosketa batean, nire lagun baten aitarekin. Lagun hau 20 urte nula ikusi, bere aita beste hainbeste. Kasualitatez erosketetan, zer moduz, ondo, eta bai, hasten gara hitz egiten, eta berak esaten dit makine badakala, pizzak egiten dituela, pentsamazu ze kasualitatea, eta hor esaten dit, despeditzean, haizu gogoratu makinarena, makinak lan egiten duzuk, lo egiten duzuk bitartean. Eta gara jortan ez duen lo handirik egiten. Eta horregatik esatu askotan suertea dela, zenta beharra ginun momentu hortan aldaketa bat sortzea, eta gizon honekin topatu nintzen, eta hortik sortu zen. Eta, jendeak ondo uler dezan, nola funtzionatzen du makina batek? Pizzak bertan daude, baina nola funtzionatzen du makinak? Eskertzen dut galdera hori, zenta oso garrantzitsua da, jakiten nola funtzionatzen duen, zenta azkenean makina honek betetzen du guretzat helburu basiko bat, dela produkto alik eta naturala saltzea. Honekin zesan nahi dut, gu hasi garenean pizza egiten, baginitun gure negozioak 3 hanka zauzkan. Negozio familiaran egin izatea, artisanala eta euskalduna. Hasten makinetara pasatzen ginenean, hor euskalduna mantentzen ginun arazorik gabe, itzulpenak eta bertziren eskatu, baina hori mantentzen antzen makinaren bitartez. Familiar puntu hori zailago zen, baina narata guztiz, ari gara lantzen sare sozialen bidetik ere bai, saiatzen gara gertutasun hori mantentzea jendearekin. Eta kalitatearena zen sortzen zigun zalantza hundiena. Zenta makina bat, edo zoinek pentsatzen dulaik janaria makinaren bitartez ez diozu lotzen kalitateari ez. Beraz, proba asko egin ginitun, eta ikusi ginen makina honek zaukala gauza berezi bat. Zergaitik, batetikan makir koskor bat dago, zuk ikusi duzu interfasa bat aurrean, dela pantalla taktila, baina barruan dauzkatzu beste 2 metro, hor barruan dago atzean frigorifiko bat, hotzgailu hortan sartzen ditugu guk goizean egindako pizzak, nola posible den hori, pizza egin beharrean zuzenean, ore gordinarekin, egiten dena da lehenik orea berotu, labean, osagai gabe, oreari emaiten zaio aurre beroaldi hori, eta gero oztutzen da. Hotza denean, osagaiak montatzen gira, pizza normal bezala. Hori da, normal bat bezala, eta hor, gordetzen da frigorifikoan. Beraz, hor daukazu zure pizza artisauan horren basea. Jendeak eskatu iten dulaik pantailatik 2 aukera dauzka, edo hotza ere eman, dagon bezala etxean laberatzeko, edo laberatu, eta makinak egiten duena da, beso robotiko batekin, hozgailutik hartu, aurrera pasatzen du, aurrean dago labea, labean sartzen du, laberatzen du, eta jendeari ematen du. Wow. Zuk ikusi beharko zenuke, ze hilerak montatzen diren hor, parranda ostean, goizeko 6ak, 6:30 horretan, jendea hilera egiten egoten da, batez ere gosaria hartzeko. Sistema zoragarria da, gainera aukera bat baino gehiago, eta goizero pentsatzen dut, joan behar duzuela, betetzera makinak, ez da? Hori da, goizero hor txandaka ibiltzen gara, nahieli ateatzen da etxetik goizeko 5:30, bera enkargatzen da martxan jartzea obradorea, beraz laberatzea, prestatzea eguneko pizzak, izan diren salmentekin,
noski bentaja handia dauzkate makina horiek, ja konektatua daude, eta gaur egun esnatzen zarenean, mobiletik ikusten duzu zer saldu den, zer ez den, eta nola mugitu behar den, beraz berak produkzioa martxan ematen du, eta ni gero bere segida hartzen dut umeak ikastolan utzita, kargatzen ditut pizzak, eta noa makinen itzulia egitea. Esan bezala, makinak orain topatu daitezke, horeretan bertan betiko txokoan makina dago, baina amarara eta astigarragara ere eraman zenituzten makinak. Bai, hori da. Hor astu beste momentu delikatu bat izan zen, eta aldaketa hori sortu ginuenean, lehen makina jarrita, nahi izan ginun zabaldu pixka bat hori handitu, zenta hor ere bai, nahi ginun denbora pixkat gehiago euki guretzat, familiarentzat, batez ere, hastion esan duten gure motora pixkat beti hola izan da, edozoin lekutan bezala. Baina ikusten ginun makin batekin etzela errez, zenta azkenean iduri du makina hor dagola eta lanik ez dagola atzean, eta lan asko dago atzean. Hori bai, beste ordutegi batean. Umeekin alduzu egon gauetan, afaltzeko ordutan, beste ordutegi bat manejatzen duzu. Baina jai egunik ez dago, esan dizutan bezala, egunero egiten da pizza freskoa, laborari batek lan egiten duen bezala, edo okintegi batean lan egiten duen bezala. Beraz, astelenetik igandera, eta igandetik astelenera deskantsatzen da pixka duen berriro, astelenetan hasten gara berriro. Eta orduan, zertzen beste bidea denbora hori bai eskuratzeko, enpresa handitzea, langileak sartzea, rotazio modu batean sartzea, beraz hortan sartu ginen. Gauza da hor harrapetzen gaitula urte delikatuetan. Sartzen gara proiektu hortan 2008an, hartzen dugu gure obradorea, izenpetzen dugu martxoaren 8an. Ui! Eta malauan esaten digute ezin da lan egin. Haze begiona. Bai, oso ez. Baina, esperientzia ona izan da, orain hemendik ikusita. Orain parra iten dut. Izango ziren burua usteak. Bai, seguren. Bai, izan dira. Eta gau asko loinga bere, bai. Aipatu duzu, markatu joni pentsatzen ari nintzen, etxera ekarrita harrera ona eduki duzuela hasieratik herriak babestu zaituztetela, egonda ez dakit pentsatzen dut agian jende helduagoa edo makina ikusi eta aipatu dizuetena zerbait, makina batetik janaria eta makinatik platerera ez dakit ba? Bai, esan gabere azkenean denok uste du daukagula lehen ikuspundu hori, hastion esan dut, makinari ez diogu kalitatea lotzen. Beraz, gu ere ez ginen ziure, gu makinakin zeintzen gure iritzia, baina egiten handuzu nahi duzun iritzia, zure beretzeroak ez badu honesten, ez duzu funtzionatzen. Zer egin ginuen, hasi ginenean, proiektua zabaldu baino lehen, gure bezeroekin probatu ginuen. Makina sartu ginuen martxan, jarraitu ginuen dendarekin, eta egon ginen entzuten lehen hilabetetan aber zeintzen gure konfiantzezko bezeroen erantzuna, ez? Eta hasi girelaik ikusten jende batzuk heldu zirela dendara. Kaixo, lasaitxo bat, momentutxo bat gurekin hitz egiten, eta gero makinatin hartzen pizza, ikusi genuen honek funtzionatzen du. Honek honestuta dago, ez? Gainera ze jatorrak agurtu egiten zituzten dendan, eta gero pizza erosi makina. Eta gu pozik ere bai, ez? Ikusten duzu, ondo, merezi du. Orduan, izan ditugu horiek, baina esan dutan bezala hastion, konfiantza honek eta konfiantzezko jendeak honestu dute. Zaitasun gehiago dauzkagu, eta orain gero eta gutxio, emeki denbora beti gure alde daukagu, olako kasuan. Baina aztigaragan sartzea eta amaran sartzea ez da izan errenteriako buma. Gaur egun ere errenteriak du salmentu kopurua handiena. Eta, azken berria edo sareetan ikusi daitekeen gauza berriena izan da kolaborazio bat sortu zutela herrian bertan. Herrian badago jatetxe mexikar bat, txikitako izena duena. Hori da. Eta kolaborazio bat izan dezu bien artean, ezta? Bai, hori izan da osatu dugun azken idea. Azkenean errenterian bizi geha, hortika muitzen geha, haremanak ditugu eta ostatu hortan askotan ibiltzen geha nahielikin. Eta
askotan ere bai komentatu izan diot Nayeliri, pizzeria ireki baino lehen, Nayeli mexikara da, ez dakit azpimarratu dugu ez, berdin hau. Eta orduan, han takoak askotan egiten dira, kesadiak ere bai, tako baten gainean, jarri gazta pixka bat, frijoles ere fritoz ere egiten dugu, pizza bat, mexikarra, tomatea erabili beharrean basean, frijoles ere fritoz jartzen ginen basean, ez? Oso ondo ateatzen zen. Eta hor, ostatu hortan ibiltzen geha, ireki dute dola urte pare bat, COVID-a garaian, eta egiten dituzte berez, gauza bereziak, maserazio batzuk, ja Mexikoko erara, hemen ez dira aurkitzen, Mexikar ostatu batean berdin bai, baina leku hortara joan behar da, ez? Eta edia sortu zen, Karinarekin, hango jabearekin hareman onak ditugu, eta esan gino, zure plater hori, gure pizza baten gainean, honek funtzionatzen aldu, eta gainera joko emango dugu, eta hortan sortu zen ideia. Duela gutxi jarri zenuten makinetan, ez da? Hilabete untan, hilabeteko pizza izango, eta gainera hori izango da, gure ideia da, hemendik aurrera beste kolaborazioak batzuk egitea, noiz benka, ostatu batekin, bestekin, baino esporadikoa, ez hilabete bat, eta kitxo. Gero norbaitek nahi badu disfrutatu pizza horren gainean dagoen platera, hor dauka ostatua, ez, egiteko. Gugia beste pizza bat egingo dugu, beste ostatu batekin, eta gustatzen badio, hor dago ostatua, ez. Zepena gurekin kolaborazioa nahiko zaila dela, ze kafea eta pizza ez datoz bat esango nukenik. Dena probatzea da, Hemen ez dugu zerri aterik itxi behar, hemen. Bat beste ondotik. Zalantzari gabe. Nik esango dut, pena mango ditela ekaina pasatzea, ze nik ja probatu dut, nik ikusi nun momentuan bi jatetxek bat egin bertzutela nik zuzenean pizza hori janun. Ekainekoa ja dagoeneko dastatu duzu? Atzo. Eta ekainak bosta, oso da. Lasai berriro ere jango dut, izugarrena dago. Bai aipatu nahi nula ere bereziak direla pitzen izenak. Ezta? Pitzen izenak, badira izen batzuk pertsona konkretuen izenak dituztenak. Bai. Eta beste batzuk ondoko herriekin edo herriko jendea edo pertsonaiekin zer ikusia dutenak. Bai, azkenean beti zerbait guri lotua dena, edo pertsona batzuen izenak guretzat garantzitsuak direlakotz, berdin gure bezerori etzaile zer esango, baina azkenean guk egunero lan egiten dugu produktu honekin, eta niretzat nahia bat egitea, oso pozgarria da, azkenean nahia da nera nahiaren alaba, eta pizzaren izen hori jartzea, plazera handi bat egintzaidan. Ez du beste inungo signifikaziorik, baina guretzat garantzitsua da. Guk herrian bertan denek ezagutzen ditugu izen horiekin, ja, adibidez, xanti bat barbakoa bat izango litzatekena ez da hala ezagutzen, eta, izen bereziak dira. Eta, azkeneko galdera moduan edo botan nizuna zen, aipatu dezu kolaborazio gehiago egiteko asmoak ez dutela, zerbait gehiago edo ondorengo pausuren bat badezute buruan? Hortan gaude, eta ia egina dugu, esango nizuk, ez da ia ondorengo pausua, zen da ia momentuko pausua da, baina hastion komentatu dutenean ze egoeran aurkitu gehitun pandemiarekin, guretzat garantzitsua zen aurrera begira alternatiboak bilatzea, ez? Eta egin duguna, nola baginun tresna oso polita bat, ez dakila aukera izan duzun junez, eta herri berdikoa da ikusteko, eta bestela konbidatu zaudete. Oihartzundik pasatzen ziranetean, zen da oihartzunen daukago ja obradorea. Eta hor dugu tresna bat montatua oso polita, obradorea handi bat, gure lana oso egokia egiten da leku hortan, kapazitatea handia sortu dugu lan egiteko, eta bere garaian, makinekin hasi ginen, makina askoz gehiago jartzeko, baina COVID-en baldintza horiek mugatu dituzte gure ahalak pixka bat, eta beste aukera bat sortu bertzen. Eta pentsatu duguna da, guk egiten dugun pizza moduan, berdin, pizza berdin batzu, baten bat ezberdina osagaien aldetik egitea ostatuentzat. Zentazkenean pizza egitea ez da plater zaila, baina bai ekipazioaren aldetik eskatzen dizula, berezi bat, orea egiteko behar duzu amasadore bat, eta, materiala da, eta denek ez dute materiala hori. Beraz, ostatu txiki batek izan dezan aukera nahi balimadu, bere kartan izatea 3-4 pizza, guk banatuko ginoke, de hecho, banatzen ditugu leku batzutan, dira pizzak berdinak orduan, utxian enbasatuak eta entregatzen direnak ostatueri. Hori martxan jartzeko iduriduela erresa dela, baina ez hainbeste zen, eta behar duzu laborategi batekin lan egin, analisis nutrizionalak egin, dena behar da ondo ere man, segimenduaren zatez, baina hori jaitsi dugu dula gutxi, eta ia lanian hau de ostatu batzu egin. Nik
badakit dastatuko ditu dela, hemen gomidatzen ditut Goiuri eta Julen biak herrira bertara etorri eta dastatzera, eta baita... Itzartzen dizu, Nahez zutenean. Eta entzuleak ere gonbidatu bertara, eskerrik asko Damian ekartzeagatik, bai Lapurdiko pizzak eta bai zuen bizitza bera gure gana, eta, bartuko dugu bigarren kafe bat aurrera jago ere. Bai, seguro bai ez, eskerrik asko. Eta pizza bera ari ginela, otu zait Nati Pelusok baduela besti bat izena duela Give Me Some Pizza, madazu pizza zati bat, eraz? Hori xentzuko dugu. Give me some pizza, baby. Oh, give me, some pizza, man. Give me some, give me some pizza, man. Oh, give me some pizza. Oh, give me some pizza, man. Give me some pizza. Give me some pizza. Give me some, give me some pizza. Pepperoni man, pepperoni man, pepperoni man. Give me some pizza. Give me some pizza. Give me some pizza for me, baby. Yeah, for me, baby. Oh, give me some pizza. Give me some pizza, baby. Oh, give me some pizza. Pepperoni, pepperoni man. Yeah, me some pizza. Give me some pizza, baby. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte, naiz irratian. Eta guk gure lankide, naiz irratiko lankide den Iker Gurrutxagak egiten duen bezala, tartea hartzen dugu diskoei plastikotxoa kentzeko eta horregatik albiste on bat eman nahi dizuegu. Dagoeneko entzungo zeruten, baina aipatu egin nahi genuen, ze euskarazko ez, euskal musikaren munduak badu albiste berri bat. Astelena da gaur, ajea izango dute askok, guk esan bezala ez, ospatu genuen 6. saioa, baina buelta eman diogu, hala ere uste dugu Noa Egiguren egongo dela Biarramunak jota. Zergatik, Noaren gidaritzapean abesten duten Noa and the Helldrinkers taldeak European Blues Challenge lehiaketan parte hartu duelako, asteburu honetan, Chorzów hirian, Polonian. 21 talde lehiatu dira bertan, eta nork irabazi? Donostiarrek. Beraz, entzuten ari zareten Noa and the Helldrinkers taldea, Europako blues talderik onena da.
2016an Donostian sortu zen taldea eta 2 urtetara lehen diskoa kaleratu zuten, Noah and the Hell Drinkers. Kontzertuetan jotzen zituzten 12 abesti adirazgarrienak bildu zituzten eta zuzeneko bat grabatu zuten. Alik eta soinu vintage handiena bilatzen zuena, artista klasikoek egiten zuten bezala. Eta hogeian bigarren LPA kaleratu zuten Kaft blues eta blues estiloko holtza nagusietan aritu ziren. Jazaldia, udazkena blues, Hondarribiko blues jaialdia, Tolosa blues, Poloniaraino ere iritsi diren arte. Eta Europako talde onenaren, blues talde onenaren saria jaso dute esan bezala. Beñaraino joan da. Venga, va, tened las manos frías, ¿eh? Sekulako ilusio egin digu, ezagutzen dugulako Noa eta ezagutzen ditugulako taldekideak eta gustatzen zaigulako blues estiloko musika, beraz, hemendik bigarren kafetik zorionak bidali nahi dizkiogu eta zuei entzule oparitxo bat egin eta hurrengo minutuak pasako ditugu Bilbo Bluesen eman zuten kontzertuaren zatitxo bat entzuten. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Hei, popon, hementxe Josh eta Jon. Garbitu belarria eta gozatu pila-pila. Irratitik mundura, Xatoken Moura. 15 igande iluntzeko 9:00. Xatoken Moura, naiz irratian.
bederatiko bostak izango ditugu gainean, eta naiz irratiko estudio zentralera joango gara azken ordua jakiteko, baino aurretik aipatu nahi genizuen, Noarekin hitz egin dugula eta oso pozik dagoela, eta eskertu digula zorion mezua, eta guk eskertzen diogula gurekin harremanetan jarri izana, baina esan bezala arratsaldeko bostak gainean ditugu eta bagoaz naiz irratiko estudio zentraletara azken ordua ezagutera Egoi Belategirekin. Arratsaldean bai, guazen polemika eragin duten bi kirol proben ingurukoekin, kirol proba bat, eta baita txupinazoarekin lehenik eta behin esango dizuegu, Josu Erkoreka Lakuako segurtasun sailburuak ziurtatu duela gaur Euskal Herritik igaroko diren turreko etapetako segurtasuna bermatuta dagoela, eta ukatu egin du zentzu horretan ertzaintzaren mugimendu ez sindikal delakoak boikoteatuko duenik, behin baino gehiagotan hala adierazi duten arren. Ikusiz zer nolako adierazpenak egin dituzten ustez mugimendu horren bosemaileak direnak, nik uste dut argi eta garbi azaltzen direla turra ez boikotatzearen alde eta turra ahalbidetzearen alde, ez dut uste inok benetan. Dena den, ertzaintzak borrokan delako kolektiboak bere buruari egindako azken kritikei ez die erantzun nahi izan sailburuak, kolektibonek salatzen duenez ez dute kirolprobaren segurtasuna bermatzeko baliabiderik eta Josu Bujanda ertzain buru ere gaitzetsi dute terroristekin alderatu dituztela iritzita. Hori, Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan berriz, Enrique Maiak Iruñeko udaleko agintaldia amaitu baino lehen, erabaki du alde bakarrez osasuna izatea bere denboraldi bikainagatik Sanferminetako txupinazoa botako duen erakundea. Talde gorritxoak suziria jaurtitzen duen bigarren aldi izango da, baina alderdi politiko ugarik dagoeneko salatu dute UPNeko alkateak behatzez eta elkarrizetarik gabe hartutako erabakia dela. Maiaren erabakiaren berri izan ostean beraz, Iruñeko EH Bilduk gogor kritikatu du Maiaren erabakia, sareetan zabalutako mezu baten bidez txupinazoaren jaurtitzailea berriro inposatzea gaitzetsi du hori bai, osasunak ohore hori merezi duela uste duen arren. Antzeko adierazpenak egin dituzte oposizioko bi taldeek, PSNek eta Geroa Baik lehenengoaren kasuan, deitoratu egin du, erabakia herritarren botoaren bidez hartu ez izana Maiaren nahiaren bidez baizik. Eta Geroa Baik kritikatu du herritarren parte hartzea ez doala Enrique Maiarekin eta zalantza hartuko zuen erabakiarekiko taldea Europarako sailkatu ez balitz. Osasunari dagokionez, taldeari dagokionez, Luisa Balza presidenteak adierazi duenez, logikoa dirudi presidentea txupinaren jaurtitzailea izatea. El presidente pueda ser un lanzador. Si lo tengo que lanzar, no puede ir a almorzar por si me mancho. Presidenteak pozaz eta ilusioz beterik jaso du albistea eta Navarra Telebizionek jasotako adierazpenetan esan duenez, uztailaren 6an ezingo da joan 11etako aiatera, arropa ez zikintzeko. Beste bi kontu azkar politikan, EH Bilduko mahai politikoak uztailaren 23ko Espainiako Senaturako eta Kongresurako zerrenden proposamena egin duelako Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak orain arteko lanari jarraipena emateko pertsona berberak aurkeztea erabaki dutela jakinarazi du, eta orain oinarriek berretsi beharko dituztela horiek. Eta zerrendaren inguruko lehen plantamendua da jarraikortasunaren aldeko apustua egitea. Uste dugulako solan ona egin dela legislatura honetan. Bestelakoan, udal eta foru hauteskunden ondoren justifika ezina dela dio PPek eta EAJaren eta PSren hautagaitzak babestea. Gaiari helduta PS eta EAJak erakundeetan hautetsi gehien lortu ditunari batak bestea babesteko ituna berretsi ondoren, PPren babesa beharrezkoa duten lekuetan zer gertatuko den ikusteke dago. Espainiako hauteskunden atarian jeltzalek berretsi dute popularrekin ez dutela itunik egingo. Entzungo duguna Aitor Esteban. Sería la gran locura en el sentido de que han estado hablando de gobierno Frankenstein sobre el gobierno de Sánchez y ahora que con los grandes enemigos que lo plantean así, ¿no? El blanco o el negro en las próximas elecciones, Sánchez o Feijóo, van a ponerse a gobernar y además con el PNV, que también es la gran bestia negra que en Euskadi. Vamos a ver, esto no parece que tenga mucho sentido. Ikusteke beraz nola garatzen den kontu guztia, gure esan maiolen, esatea baitere errepidetan dagoeneko ez dagoela arazorik, izan ere, AP8an Deban Irunerako norantzan osotako autopilaketa horiek amaitutzat dio ditu trafiko zuzendaritzak. Hauxe dena momentuz, konexioa berriz ere bigarren kafeari eta gu bueltan arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Eskerrik asko Egoi Berategi, gu bagoaz, Bazkalosteko kafea hartzera.
Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak. Oinentzungo duzun hau, esan zuen presoak, oiukatu maitaleak, matxaienak lurrari. Saio honetan, erreparatzen diogu egutegiari, nazioarteko eta mundu egunak aipatzeko. Horregatik badakigu nola ez emakumeen nazioarteko eguna martxoaren 8an dela, edo kroketaren mundu eguna urtarrilaren 16an. Badakigu bizikletaren 2 mundu egun daudela, ez direlako ados jartzen elkarteak. Aurrekotatzeko urpila ez dira ados jartzen. Oinentzungo duzun hau entzun zen behin irulegin. Eta badakigu amaren eta aitaren egunak herrialderen arabera desberdinak direla. Entzun zen herri berri. Ta gertatze arzena, ez da inoiz gertatuko, gertatzen ari delako. Martxoan ospatu genuen uraren nazioarteko eguna eta apirilean liburuarena. Baina gaur ekainak 5 ditu eta badago beste nazioarteko egun bat. Kantatu, maitatu eta dantza. Gaur ekainak 5 ingurumenaren nazioarteko eguna da, eta hori zer demontre den azaltzeko, Maili Etxeberria etorri da gurera. Arratsaldeon, Maili. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo. Astelen pixkatekin baino, ondo. Bai, zer ibili zara basteburuan? Larun batean formakuntza eta gero bazkaria eta kopak eta gauzak eta atzo lasai. Oso ondo. Atzo ondartzara jo nintzen, eta errein nintzen. Ara? Bai. Ni larun baten erre nintzen, bai, beraz. Ongi etorri klubera. Ederki zabiltzatezuek. Zer da orduan ingurumenaren nazioarteko eguna? Beira, ingurumenaren nazioarteko eguna, topatu detenan arabera behintzat, ez da igual emakume langilearen nazioarteko eguna bezala, egun historiko batek eragindako zerbait, ez? Etzan dakidela behintzat etzan ezer gertatu ekainaren 5ean, baino 1972 urtearen amaieran Nazio Batuen Erakundeak adostuzun, ekainaren 5ean ospatuko zala hortik aurrera ingurumenaren nazioarteko eguna, beraz aurtengoa 50. urte urrena litzateke ospatzen hasi zanetik, eta hori sortu zen, Estokolmon egintzan konferentzia de Estokolmo, edo konferentzia sobre el medio ambiente humano, izeneko konferentzia baten arira, gero beste eztabaida batzuk egontzean, eta horrek eragintzun ekainaren 5ean ospatzea, ez dakit ospatzean termino egokia, baina ospatzea egun hori, ez? Eta urtero herrialde batek hartzen du, urte batzuk kenduta, herrialde batek hartzen du ardura, ospakizun hori, ez aurrera eramateko, azkenean, toki ezberdinetan ospatzen da, baino bai hartzen du, ardura berezia, kontzientziarekin gai bat hartzen da, tematika bat hartzen da, eta hori lantzeko, ez, eta aurtengo herrialdea da Costa de Marfil. Boli Costa. Bai. Espainiar estatuak behin neukidu ardura hori, eta 2004an izan zen, eta hori. Eta egia da igual izango zuela, eta neska honek zatikan ekarri du gai hau honea, ez? Batetik uste, pertsonalki eragiten digu denoi, ez? Baina, nire lanbideakin ere uste badagoela nola baita erlazionatua, hori geroago esplikatuko dut. Eta hortaz aparte, aurten formakuntza batean haitu naiz justu larun batean bukatu genuna, larun batean bukatu genuen konkretuki, larun batean izan zalako Gladys del Estalen hilketaren 44. urte hurrena, dokumental bat ikusi genuen, oso interesgarria, ez eskerrik asko izena duna. Eta orduan, urtarrilean hasi genuen prozesu hau, jasangarritasunaren ingurukoa, eta pixkat gertuagotik edo bizituet pertsonalki, eta horregatik etorri naiz gai horrekin. Zoragarri iritsi zaigu.
bizitza osoa. Uste dut ohitu nintzela egotera zure ondoan. Gaur euriari du nire bihotza euskorrean ta ez dakit nora joan. Boli Kosta esan duzu dela aurtengo arduraduna behintzat. Bai. Baina ospakizunak mundu guztian zehar egiten dira. Bai, ekintza diferenteak mundu guztian zehar egiten dira, bai ekintza presentzialak eta bai, gaur egun sare sozialetan eta asko mugitzen da, ez dakit horrek eragiten duen gero presentzialak utxitzea, esango nuke baietz. Eta pena da, ze jendea elkartzea beti da, uste dut behintzat oso positiboa, ez? Baina, hor ja ez geha sartuko, hori beste eztabaida bat litzake. Bai uste detena da, olako egun batek egutegian seinalatutako egun bat eukitzea garrantzitsua dela, asko hitz egiten dalako, ez, larrialdi klimatikoaz, baina ez dakitelako ze puntutainoa egean hau serio hartzen, eta datuak hor daude, ez, eta, helburua da, 2030 bitartean, temperaturak ezin duela igo graduta erdi baino gehiago, eta hortarako suposatzen dula gure urteko emisioak erdira murriztea. Eta igual izango nez katastrofista xamarra, baino uste nahiko ezinezkoa dela hori. Daramagun erritmoa erdira murriztea, gehiegi eskatzea dala usteet, jende askoren kasuan, ez? Orduan, ni egia da nahiko puntu negatiboan nagoela, eta nahiko pertsona positiboa kontsiratzen ez, baina gai honekiko nahiko frustratuta nagoz, da ikusten dut mundua ez dagoela puntu hortan, ez? Aurtengo tematika espezifikoa plastikoa da, plastikoaren inguruko kontzientzia. Bai uste dut pertsonalki gizarteak badaukala kontzientzia bat plastikoaren inguruan. Azkeneko urtetan, zea jarri zalako, supermerkatuetan poltsak ordaintzeko puntu hori. Esango nuke kontzientzia hori badagoela, eta igual beste gauza batzutan falta dela kontzientzia, ez? Baina justu plastikoan, harritu inau, ze ez nekin zeintzen aurtengo tematika begiratu dut eta esan dut, bai, benetan hau da prioridadea. Agian izan daiteke Boli Kostak baduelako plastikoekiko lege bat uste dut bastante aitzindariak izan zirela mikroplastikoen aurkako borrokan, eta agian aukeratu dutenean Boli Kosta izatea, aukeratu dute plastiko izatea gaia, edo izan daiteke, ze ez dakit ados egongo zareten, baino iruditu zitzaidan niri behintzat azkeneko urteetan plastikoarekiko kontzientziazio maila gorenera iritsi ginenean, COVID-a iritsi zela, eta plastikoa berriro, ez erabiltzearena alde batera utzi zela, behin erabili beharreko musukoak erabiltzen hasi ginelako, behin erabili beharreko ez dakit sardeskak eta goiarak kutsadurak ekiditeko, eta uste dut, agian ikasitako guztia azkeneko urteetan osasunaren aitzakipean ahaztu egin dugula. Bai, nik uste eragin zuzena daukala. Gaiari dagokionez badauka zentzua esan dezunak, ez dakitena da antolatzen duen herrialde horrek jartzen duen tematika edo nazio batuen erakundetik datorren, baina legeari dagokionez posible da herrialdeak berak aukeratzea, ze bestela orokorrean ez nioke ez dakit zentzurik, ez dakit zentzua da nitza, baino bai uste dut. Plastikoarekin alare gertatu zen kontzientzia oso handi bat sortu zala plastikoaren erabileran, eta benetan uste dut kontzientzia sortu behar zala erabilera bakarreko kontsumo hortan. Ze plastikoa behin erabili eta botatzeari uzteko paperezko gauzak erabiltzen hastea, bai, egia da, urte gutxiagotan degradatuko dela papera, baino helburua ez da hori, ez? Helburua da, gauzak berrerabiltzea, kontsumo zikliko bat, zirkular bat sortzea. Orduan, bai, plastikoaren kontzientzia sortu zen, baino ez dakitze puntutaraino. Bai, ez dakit, batzutan zalantza dazkat. Agian ez daukagu hainbeste kontzientzia uraren gehiagizko erabilerarekin edo autoen gehiagizko erabilerarekin? Bai, nik usteet... Claro, eske pertsonalki eragiten dizun momentuan, ez? Gero egia da, garraio publikoa, beste toki batzutan baino bea daukagu, baino ez da ere petardoak botatzeko moduko garraio publikoa, ez? Orduan, nun lan egiten dezunaren arabera, herri batean egiten badezu, perfecto, mugitu zaitezke, kasurik onenean garraio publikoan, baino kotxea jende askok behar du egunerokotasunean, eta ezin diozu eskatu kotxea uzteko, ze behar dute, ez? Igual behar horiek aldatu behar dira. Bidaiatzea gaur egun privilegio bat bihurtu da, eta gurutzatzen dugu mundua alde batetik bestera, eta hartzen ditugu urtean 6 hegazkin, eta hori ere ez dakitze puntutaraino. Noski gero Georgina ibiltzen da bere jet pribatuan, eta hori ere gelditu behar da, ez? Baina askotan dakat sentsazioa,
esaten digula, eski enpresa handiek hartu behar dituzten neurriak, eta noski enpresa handiak dira gehien kutsatzen dutena, baino enpresa handienik hartu behar duten horren izenean, gure ekintzaen ondorio ez bagea konstiente, ez dakit zentzu handirik daukan prozesuak. Orduan, behar danean behar da, ez? Baina bai ustez kritikoak izan behar degula gure kontsumo ereduarekin orokorrean. Baina badago hor lerro fina edo deitu diezaiok eguna, eta gauza bat dela zure ekintzekin kritiko izatea eta autokritika bat egitea, eta beste bat da errua. Ze badakigu azkeneko urteetan, ari garela mezuak jasotzen, edabideetan, pelikuletan, ez dakit kulturaren mundutik, gehiago egin behar dugula, eta horrek sortzen du erru puntu bat, eta gero Georginak ez du sentitzen errurik jet pribatuan bideiatzarekin, eta erru horrek gero sortzen ditu bestelako antxitate mota batzuk. Bai, eta egia da gaur egun oso modan, ez dakit moda hitza ez gustatzen, baino oso modan dagoela ekoantxitatea kontzeptua, ez? Egia da ez dagoela onartuta oraindik entitate publiko edo ofizialen gandik, ez da gaixotasun bezala klasifikatzen, baina bai ikusi dana da klima aldaketak dituen eraginek gehiegizko kezka bat sortzeak pertsona bati eragin dezakela asaldura psikologikoak eukitzea, ez? Ez dakit nik azkeneko hilabetetan daukat agobio sentsazio bat, martxoan izan genitun egun beroengatik, inkluso azken aste hau, ez? Osea, ekainaren hasieran gaude eta 30 gradutan gaude. Eta nik bai bizidet pixka bat beldurretik, ezagitzuek nola bizidez zuen hori. Guztiz bat nator zurekin, eta hasieran aipatu duzunean nahiko eskor, etorri zarela eta katastrofista esan barrizun, hemen eskainiko genizuela kafea, edo liburuak, edo diskoa, baina esperantza ez duzula hemen txetopatuko, ze saio hasi aurretik aritu gara komentatzen, ez? Gaur guk bigarren kafea Tolosatik egiten dugu, ez dakinarentzat, eta gaur goizeko 9:00 laneko bidean dagoen termometro batek 21 gradu markatzen zituen, eta goizeko 9:00 ziren, eta horrek beldurtu egin gehitu pixka bat bereziki udarari begira. Ea zer jasan beharko dugun. Bai. Bakarrik hori, askotan lehen esaten genuen, ez, aldien behin akaso garaiz kanpoko beroren bat, baino ja kasi ere orokortzen ari da, garaitik kanpo bolaraka sekulako beroa egitea, eta ez da zerbait progresiboa izaten, hau da, algun batean egon gintezke 14 gradutan, eta hurrengoan 28an, eta hurrengoan beste 3 horrela jarraitu, gero botatzen ditu egundokoak. 1 litro 10 minutuan, baztarrak ureztatzen dira erabat, urez gainezka egiten dute, eta aurrera. Bai, eta gaina, nik bai bizidet, iazko udara bai usteet nahiko katastrofikoa izan zela, ez? Osea, 40 graduko temperaturak eukitzea Euskal Kostaldean usteet ez dala askotan bizitu, eta okerrera dijoala, ez? Eta nik inguruan komentatzen detenean hau okerrera dijoala, mai ez esan hori, ez tal, jendea oso zoriontsu da eguzkia ateratzen dunean. Bai. Eta martxoan eguzkia ateratzen badu hobeto, eta ekainaren 30 gradu egiten baditu hobeto, ze hondartzara jo naiteke eta morena jarri naiteke lehenago. Eske igual jun bizitzera, ez dakit, Costa Ricara, edo Kubara, edo Miamira. Euskal Herrian bizi bazea, esaten dute, ez, urte batzuk barru, hemen eukiko degula gaur egun Andaluzian daukaten klima, eta Andaluzian ezingo dala bizi. Orduan, urte batzuk ez da inbeste. Osea, hori guk bizituko dugu, eta... Wow. Gero jendeari esaten diozu, beroak egiten dituena martxon, eta hau ez da ona, hau garaian garaikoa da. Bueno, ja etorri da hemen baztarrak izurratuko dituena grintxa. Ni ez bero zalea, ni bero oso gaizki eramaten dut gainera, baina, bai, momentuan esaten duzuna ez gainera maia kaso neguti gatoz, eta jendean nahi du eguzki printzabio nahi ditu, eguzkiaren goxotasun nahi du, baina ez dakit, neurrizkanpoko ere, bada. Saiatzen nabil eskaintzen naizen hori kondizio bari. Irakurri dut Bazeko Unibertsitateak egin zuela ekoantxietateari buruzko ikerketa bat, eta ondorioztatu zutela naiz eta noski antxietatea txarra den, balio dezakela behintzat ekintza individualak hartzeko eta klima aldaketaren aurka borroka egiteko, baina pena da antxitatea sentitu behar izatea, eta ondorio
onak dituela esatea ikerketa zientifiko batek. Bai, da pixka bat, ez zuloa tapatzean nolabait eta bai noski, mugiaraziko gaitu, beldurrak mugiarazten gaitulako eta ekoantxitateak asko dulako beldurretik, ez? Ze etorkizun eukiko degun beldur hortatik. Nik topatu ditut hainbat irten bide gomendatzen dituztenak ekoantxitateari aurre egiteko eta precisamente horietako bat zan hori, ez? Ekintzak egitea, ekintza individualak eta ekintza txikiak. Eta kontsumoa, ez? Kontsumoaren inguruan kritiko izatea. Horrek ez du esan nahi latigo hartu eta gure buruari jobar diogunik, egunero kotxean jomar degulako lanera, egiten degulako lan, zakit, herri baten kanpokaldeko poligono batean. Baino, gure bizi estiloa, gure kontsumo eredua, bidaiak, elikagaiak, inkluso hori geroago landuko dugu, baino nik adibidez pertsonalki bai hartu dut erabakia nire etxean aguakatea ez erostea. Ze aguakatea ez da bertako produktu bat. Eta elikagai batek bataz beste 4.000 kilometro egiten ditu etxera iritsi aurretik, ez? Orduan, oso ondo dago, globalizazioaren onurez hitz egin genezake munduko komila guztien artean, baina eske igual hemen pina edo aguakatea edo papaia jatea, ez da tokatzen. Beste gauza bada, kanpora juten zeanean, igande batean, puntualki kontsumitza ez, baina olako ekintzak ez dut uste hainbesteko aldaketa dianik, eta plazo luzera edo erdi mailakora, uste bai euki ez daketela inpaktu bat. Hor, ala ere, kontsumo aldaketa bikoitza egin behar dugu, ze lehen ez genuen kontsumitzen aguakatea edo mangoa, eta hasi gara kontsumitzen jarri direlako pixka bat modan eta geroz eta ezakit plater exotikoagoak edo jaten ditugulako, eta orain agian berriro buelta egin behar dugu, eta aguakatea eta mangoa jateari utzi, eta bueltatu hemengo gure produktuetara, ez da? Bai, eta kostako da, ez? Bidaiatzeak estatus bat ematen duen bezala, eta udara Tailandian pasatzeak estatus bat ematen duen bezala, egunero aguakate tostadak jateak estatus bat ematen du. Eta hori hola da, eta onarpena nahi dugu gizartean, honea bidean justu podcast bat entzuten nahi nintzen, eta esate zuten, lehen nera bezaroan bilatzen genula onespena, baina orain sare sozialekin bizitza osoa pasatzen degula jendearen onespenan bila, ez? Eta ematen du estatus bat, eta hori ezin zaio horri kontra egin. Baina uste bai izan behar degula pixkat koherente. Esaldi horrek bai sortu didala antxietatea. Bizitza guztia besteen onespenaren atzetik. Ez dut inoiz atzen duko nor zen hain gerutzan ninduena. Baina ez kontsumoan soilik janarien beraien propietateetan ere eragina dauka aldaketa klimatikoak. Aurrekoan lagun batek kontatu zidan, bere doktoretza egiten ari da, eta ari ziren aztertzen ea kinoak nola irauten duen klima aldaketako giro batean. Eta orduan, jartzen dute, kinoa azia jartzen dute, eta ezakit, gehiegi berotuko dute, edo ezakit egiten dizkiote horrelako probak, badelako asko ondo egokitzen den produktu bat, eta orduan ari zirenez, etorkizunera begira, horrelako probak egin beharko ditugu, jakiteko zer jana halko dugun, ze orain jaten duguna ez da existituko. Claro, eske guau, Pentsa, bai, ekoantxetatea sortuko dugu entzulen artean. Baina aipatu diguzu trantsizio proteikoaz ere hitz egin nahi zenuela, eta zer da hori? Usteet, nolabait lotzearren ere lanbideakin eta nutrizio munduan sartzeagatik, produktuen ekoizpenak, baliabide batzuk erabiltzen ditu. Eta konkretuki proteinaen munduan, dago animalia jatorriko proteina eta landare jatorriko proteina. Eta datuak oso ezberdinak dira, hau da, animalia jatorriko proteinak askoz baliabide gehiago behar ditu ekoizteko landare jatorrikoak baino, ez? Orduan, trantsizio proteikoaren diskursoa daukanak diona da mundu mailako elikadura sistema aldatu behar dela eta lortu behar dela sistema justuago bat eta jasangarriago bat, ez? Gaur egun Amazonasen deforestazioaren 100% handi bat, dute, eske gero veganoek jaten dezu tofua eta hor soja idia landatzen, baina soja hori dijoa animalientzat, dijoa behientzat, txerrientzat, pentsu bezala ekoizten da, pentsu izateko ekoizten da soja hori, ez?
beste zati bat ez, baino gehiengo bat. Orduan, baliabideak mugatuak dazkau, lurra bat da, osea, sortzen da eta hiltzen da eta dena dago hemen. Orduan, trantsizio proteikoak esaten duna da, goazen elikadura sistema aldatzera, eta goazen pixkanaka transizionatzera animalia jatorriko proteinatik landare jatorrikora. Horrek esan nahi du haragia jateari utzi behar diogula? Utzi nahi badezu, perfecto, ez badezu utzi nahi, murriztu. Murriztu eta jan kalitate honeko haragia, eta jan bertako haragia. Ze juten geanean, turnoko supermerkatura eta haragia erosten degunean, jakintzazu haragi hori nundi datorren, ze baldintzatan eta ze kalitatekoa dan. Aldiz, herriko edo eskualdeko ekoizle bati erosten diogunean, beste baldintza batzutan ekoizitako haragia da, eta dirua ematen aizea zure inguruko ekoizle bati, ez? Orduan, kontzientzia hori hartzea garrantzitsua iruditzen zait. Eta ez dakit gizartea prest dagoen elkarrizketa hortarako. Ze jendeari esaten diozunean haragia murriztu behar dela, horrek ere ematen du estatusa. Pixka bat, guraituen amonek ez zuten jaten eta haragia jaten zuna zan aberatsa. Eta nik uste oraindik pentsamendu hori badagola oso errotuta gizartean. Eta badago bereziki errotuta hemen, non sagardotegi kontzeptuan, ez? Haragia dago oinarrian, edo elkarte gastronomikoetan, goazen bazkaltzera, osaba joxeak erosi dituelako txuletak eta parrian egingo dizkigulako. Bai, nik uste hartu behar dugun eredua, ez? Ze, ezakit, 60 urteko herri txiki bateko gizon batin nik esate bai, haragia murriztu behar dula, igual zerbait botatzen dit burura. Baina hartu behar dugu eredu bezala, gure aitona monen elikadura. Osa, gure aitona monek, baserritarrak zianak behintzat, eta kaletarrak ere ez, baina baserritarrek ez zuten haragia jate, zuten igandetan, edo txerria hiltzen zanean, San Martineko buelta hortan, bazkari oparo bat ingo zuten haragiakin, baina haragia etzan beraien egunerokoaren parte. Orduan, eredu hori hartu behar dugu. Etxekoa, ez zula esan nahi zuk ekoitzu behar dezunik zure balkoian txerri bat, ez? Baina etxekoa, gertukoa eta kalitatekoa. Diamanteak, txoriak abia eta arnasa amorante. Eta hemen gauza bat esan behar dugu. Gezurretan ibiltzen zarete asko. Ze esaten dugunean haragi kontsumoa murriztu behar dela, askok esaten dute, bai, baina nik nire herriko baserritar abeltzain bati erosten diot eta hori ondo dago, karo ez, 0 kilometroa eta bidezko merkataritza eta gertukoa eta badakit kopuru murritza duela eta hori esaten duzuen guztiak, ez? Gezur hori egia balitz, esango luke gure lagun handi batek. Hori egia balitz, ez dakit, makro granja horiek ez lirateke existituko, eta gure abeltzainek bizikalitatea hobea edukiko lukete, ez luketelako hainbeste sufrituko dauzkaten balditza ekonomikoekin. Beraz, gezur gutxiago, Aldez, euskiaren sarea, udaberrian soineko. Beraz, kontua ez da soilik zer kontsumitu, baizik eta nola kontsumitu. Claro, eta trantsizio proteikoa iruditzait oso puntu garrantzitsu bat, baina baita ere aipatu etena, ez? Igual ez daukala zentzu handirik aguakatea jateak, mangoa jateak, kokoa jateak, piña jateak, edo inkluso bertako produktuak, baino kanpotik ekarriak, ez? Egia da, badagoela geroz eta kolektibo handiago bat, produktu ekologikoen kontsumoarekin kontzientzia bat daukana, eta oso ondo iruditzen zait, baina nik lan egin dut produktu ekologikoak saltzen zian denda batean, eta nik saldu ditut Perutik ekarritako kalabazinak, orduan. Oso ondo iruditzen zait ekologiko kontsumitu nahi badezu, zure autua da, eta zure baliabidekin zuk ikusiko dezu nola jokatu ez, baina jan hemengoa, tio. Osea, ez erosi Peruko kalabazin ekologikoak, ze horrek ekologikotik dauka ekoizpena bakarrik, gero ekarri ezu Perutik honea, eta probablemente etzan izango ez da garaikoa ere, ze Perutik ekarri behar izan badezu da hemen etzegolako. Orduan, izan koherente. Eske, bene-benetan hasiko bagina bertakoa eta garaikoa kontsumitzen, ustet gure, no esaten da, huella de karbono, gure karbono aztarna edo gure emisioak askoz txikiagoak izango liazke. Baino, jendea ez dago prest konversazio horretarako. Eta zer uste duzu gertatu behar dela jendea prest egoteko konversazio horretarako? Zer aldatu behar da? Klima. Bai, nik usteet klima aldaketakin gertatzen nahi dela, gaur gertatzen nahi dana dela,
bai, gaur egun badaude errefuxiatu klimatikoak, ze ja existitzen da termin hori eta esleitzen zaio jende bati, behain herrialdetik ies egin behar izan dutelako klima baldintzak aldatuta okerrera jundialako, baina ez zaigu guri tokatzen. Ez zaigu guri tokatzen eta ez zaio herrialde aberatxe bati tokatzen, ez? Tokatzen zaie herrialde azpigaratu edo garapen bidean daudenei, ordun jende pobrea ez zaigu inporta. Eta hori hola da. Eta gero ONG bati emango jozkiozu 20 euro 6 hilabetez behin eta kontzientzia lasaituko ez du, baino jendeari ez zaio inporta Senegaldik etorritako errefuxiatuak edo Kongotik etorritakoa edo ez dakinundik etorritakoa. Ez zaio inporta. Gero goaz solidario bezala, baino ez zaio inporta. Orduan, guri gertatu arte, nik uste jendeari asko kostako zaiola pentsamendu aldatzea. Katastrofista da esateren izena, baino nik benetan uste dut hori. Osea, uste dut jendea ez dagoela prest, privilegioi uko egiteko. Beste arlo askotan prest ez dagoen bezala. Izkilariz bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nire itxaron gelan, ametxekan kazora. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela komeni gehiegi pentsatzea. Bueno, eta ideia batzuk botatzeagatik, agian, aipatu beharko genituzke, ze barazki eta ze fruta dauden denboraldi honetan jateko prest, esan dizuegu dagoeneko ez jateko aguakatea eta ez jateko Kostarrikatik datorren mangoa, baino jan dezakezue adibidez, hemen dagoen patata, oso garai honean dago, tomatea ere bai, kalabazinare hasi daia, barrubiak, baitare. Jo, pila bat dauzkagu. Baina, maiek botatu hitz klabean ikuste dut, estatusa. Gustatu zait ikaragarri esan duzunean, eta erabat bat egiten dute zenia hori nintzen pentsatzen altzeko zerbait, aguakateak usaltzen ez baduzu, zara inor, zara ezer, gaur egun. Claro. Zure tostada Instagramen jartzen ez baduzu erreguzkia lehioti sartzen dela, hori ja. Eta gero, temporalidadeari kaso egiten badiozu, neguko berdurak ez dira oso divertigarriak. Eta nik gu kontsumo talde batean hartzen dugu saskia, eta neguan etortzen zaizkizu astean 3 aza, eta esaten zu, eske nik ez de pasan nahi aste oso aza jaten. Ja, baina eske pistoa jatea ez da tokatzen, ez? Baina, bueno, esan digute, denetik jan behar dala, eta plater koloretsuak, eta ez dakiz zer, eta neguan aza dago. Ta, jazta, osea, gauza gehiore bai, ez? Baina, bueno, pixkat, ezakit humiltasuna da nitza edo pixkat estandarra jetxi edo. Gorkak idatzi du, marrubiak natakin. Beraz, laburtzen joateko eta tarte hau borobiltzeko, aipatu dugu ekoantxietatea terminoa existitzen dela, naiz eta medikuaren joaten balin bazara ez dizu esango ekoantxietatea duzula. Antxietatea duzula ere askotan kosta egiten da. Baina ekoantxietateari buelta emateko badaudela gomendio batzuk behintzat. Bai. Eta direla? Diala, kontzientzia ukitza eta horren aurka neurriak hartzea, kontsumo arduratsua, ekintza txikiak. Egitea norbanako bezala. Eta bai ustez garrantzitsua dela, eta hau ja nire aportazioa da, baina, bueno, esan deguna ez, paraleloki jumar dutela, exigentziek eta norbere aldaketek. Hau da, jarraitu behar dugu, noski gobernuei eskatzen legeak aldatzeko, enpresa haundiei muga jartzeko, isurien inguruan, emisioen inguruan, bueno, hori beharrezkoa da. Oendala gutxi, deskubritu eta dagoela elkarte bat, elkarte de enpresa bat edo, grabaketak zero karbono selloa aseguratzen dizuna. Orduan beraik ematezkizute baliabideak, pelikula baten edo korto baten prozesu guztian zehar, zure emisioak izatea emisio neutroa esaten zaiona, ez? Bueno, polako gauzak sortzen joango dira, ze beharra dago. Orduan, noski, exigentziak makroei, baino izan koherente eta hartu neurriak zuek ere. Aipatu duzun horrek green shooting izena du, eta ostegunetan batzuetan gurean egoten den Xabi Tolosak duela gutxi parte hartu du pelikula batean, eta komentatu zigun, green shooting kontzeptoren pean lan egiten zutela, eta
eta guk ez genuen kontzeptua ezagutzen, eta berak azaldu zigun, eta esaten zuen, adibidez, pelikulako protagonistak, aldiren neurrian denak autobusean joaten zirela pelikula hori grabatzera, eta ez berak ikusi dituen beste pelikuletan bezala, ez? Agian ekoiztetxeak jartzen dituela taksiak edo kotxeak, eta hoteleraino aktorearen bila, aktore bakoitzaren bila, bakoitza bere autoan joan etorri. Helikopteroan ere mugituko da, ziurrenik. Seguro. Hoteletik, rodaje ere muraz, ziur. Zalantzarik ez. Baino gehiago. Mai Etxeberria Otegi, eskerrik asko. Sentitzen dugu zure ezagit frustrazio eta eko antxietatea ez badugu baretu, baina espero dugu tarte goxoa pasa izan gurekin. Bai, eta izu frustrazioa, gero bakoitzak bere etxean kuidatu itzala aldun bezala. Aizu gozat, nik orain honekin lotuta, eta aste honetan izan dut honen berri, aipatzeko justo kultura inkietak sortu dula, Instagramen bilatuta, 60 segunduko laburmetraiak egiteko aukera dagoela, gai hau hartuta medio, naturalmente medio ambiente gaia hartuta, eta lehiaketatxo bat prestatu dute. Eta, justo da bakoitzak aurkeztu dezake bere laburmetrai txikia gai honen inguruan, eta hori 60 segunduko bideoak izan behar dira. Oso film laburra. Bai. Bideoak itea denak. Hortxe gure proposamena. Eskerrik asko Mai, urrera arte, guk aurrera jarraitu behar dugu. Ausardiarik ez, beldurra gainezka, geroak ekarriko duenaren kezka. Ausardiarik ez, beldurra gainezka, geroak ekarriko Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Ire aitaren eriotzari. Oiartzungo semea, Xabier Lete, gazte hasi zen idazten, zeruko argian kolaboratzen laister, eta euskal kantagitza berriko partaiden nagusienetako bat izan zen, beranduago bere emaztea izango zen Lourdes Iriondorekin batera bertzeak bertze. Ez tokamairu taldea martxan jarri eta hizkuntzaren eta herri kontzientziaren errekuperazioaren alde egin zuten. 68an argitaratuzun Letek bere lehen poemategia, eta 2009an egunsentiaren esku izoztuak bere azken poesia liburuagatik Euskadi literatura saria eman zioten. Eta 2010an ohorezko euskaltzain izendatu. Bino tamalez urte hartan berean zendu zen, abenduan Xabier Lete. Naiko unan, Beatriz, poeta baten bertsoz, ire gaztetasuna, ispiluan mirestu. Naiko unan, gaur ere, bizitzaren kalizan, ardo gorriz beterik, gozamenetan ustu. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Zerbaitek funtzionatzen duen edo ez ikusteko frogaremoak izaten dituzte lantegietan.
asmakuntza edo gauza berriren bat jendaurrera atera behar denean, beti izaten du sortzaileak halako zalantza, urduritasuna, egonezina edo guztia batera. Jendeari gustatuko te zaio, funtzionatuko te du. Jendaurrean erakutsi behar dena objektu bat baldin bada, asmatzailea akaso teloiaren atzean ezkutatuta geratuko da eta handik ikusiko du jendearen erreakzioa. Objektua ez da triste sentituko, publikoari ez pasaio gustatzen aurrean duena. Ez du sentimenturik. Teloiaren atzean dagoenak ere, ez du jendaurrean disimulatzen ibili beharko. Esaten ari garen horrekin guztiarekin badu nolabaiteko lotura Hiru Damatxo ekoiztetxeak antolatu duen Kar proiektuak. Stand-up edo bakarkako monologo komedikoen alorrean aproba moduko bat egiten ari dira. Mikroirekia bezala ezagutzen denarekin egin nahi da saiakera hori. Stand-up probalekua jarri diote izena eta funtsean hauxe da bere helburua. Bakarrizketa bat martxan jarri nahian dabiltzanei, euren proposamenak jendaurrean nola funtzionatzen duen ikusteko aukera ematea. Lehen saioa egin berri da, eta egitasmoaz eta lehen sentsazioz aritzeko gonbidatu dugu bigarren kafera, Hiru Damatxo ekoiztetxeko Asier Kortabarria. Arratsaldeon eta ongi etorri, Asier. Arratsaldeon bai. Bueno, konta iguzu, zer moduzko hasiera izan du? Guretzat entzat oso ona. Guk, zeuzkaben espektatiba guztia bentzat berdin du eta gaindituta, geletu bila. Esango diogu entzuleari, iragan ostegunean, egintzela stand-up probalekoaren lehendabiziko saioa Donostiako Doka Aretoan. Ez da gita, Asier, hasi aurretik, bertan parte hartu behar zutenekin edo egoteko modurik izan ote zenuten edo, oso urduri zeuden, ez da git lehendabiziko aldiz horrelako plaza batera atera behar denean, eta egitera zoazen hori, jendeari gustatuko te zaion edo ez dakizunean, ez dakit urduritasun handiak somatzen ote ziren? Agian urrengotan gehiago. Baina egia da, lehenengo saio honetarako apur bat eskarmentua zuen jendea izan dugula gurekin. Hau da, gauza berria probatu dituzte, testu berria probatu dituzte, baina jada horretik ez baldin bada soilik stand-upean, bentsat antzerkian da bestelako disiplinetan eskarmentu duen jendea izan da, ez? Hala ere, urduritasuna baziren, eta, bueno, guk ere esan genuen, kasi gu geronik enden urduriago beraia baino puntu baten. Asier, ez dakit, horrelako proiektu bat sortzeko ideia nondi sortu zen, ez dakit, zuek somatu zenuten bazegoela plazara atera nahiko luken jendea, edo bintzat, jende aurrean probatu nahiko luken jendea, eta gabeziaren bat edo txunuren bat somatu duzuelako sortu ote duzuen proiektua, ez dakit, plazara atera nahiko luketen, hoiek joan diren zuengana horrelako zerbait montatzeko eskatzera, nola izan da prozesua? Aldaretik guk Hiru Damatxotik beti beti konstante bat izan dela bai humorezko edukiak sortzea. Eta, etorkizuneko proiektu hitzeiten beti mai gainean zegoen zerbait izan dela. Orduan, bateko besteko zenbat humoregilerekin ere harremana izan dugu, eta momentu baten ikusi genuen, modu inmediato xamar baten edo, ekoizpen baliabide handirik inbertitu gabe, eta ekarpen bat egiten egin genezakena da, egin dugun hau izan zala, ez? Badabil, gero ez da jende gehiago badabil bakarrezketak egiten, bai show bezala, ez? Adibidez, Antxonteieria edo nekatutak izanetik adibide hon bat, baina baita, gero ez da jende gehiago badabil, bai tabernetan, gaztetxetan, bestelako plazetan ere, emanaldiak egiten, ez? Baina, igual, faltazen zan, emanaldi horietara joan aurretik, eramango duzun testu hori probatzeko toki bat, edo lehen aldiz igotzeko toki eroso bat, eta hori zen guk eskainina izan duguna. Aipatu duzu, Asier badirela, nolabait ere, euskal bakarrizketa alor horretan ero, azken urteetan, presentzia handia izan duten
pertsona, Antxon Telleriaren kasua aipatu duzu baita ere zabaltzen ari den joera bat dela, ez dakit hasiera batean oso gauza biluzia da, hau da, pertsona bat dago publiko baten aurrean, eta pertsona horrek publiko horri nolabait ere ondo pasarazi behar dio. Oso, zakit, jarduera edo alor bortitza da, arle horretatik jende aurren atera behar duenarentzako. Ala iruditu zait niri, eta ni neroni ateraz nahi zenez, ez dituzun esan, zein dan, zehazki hor sentitzen duena, ez? Nik uste, agian, orain arte, hipotesi bat, orain txeguruz dituna, baina igual, Euskal Herrian bertsolariaren figura badu, baita neko modu biluztian eta beretik abesten, eta sarri humoretik holtzare egotzen dena, eta aia pixkatxo bat horrek ordezkatu izan duela gure kulturan monologista baten papela, zeuki dezakena. Eta bai, niri bentsat iruditzen zait, gainera askotan norbere esperientziatik eta norbere bizitzatik ateratzen diren sarri eta sarri traumatik ateratzen den ondoren txantxadu morea, ez? Iruditzen zait oso lan zaila dela. Txarogarria. Bai, eta gero bainaz, errekurtsoak ere behar dira, ez da, Asier, zezuk egin dezakezu, txiste bat, edo zerri buruzkoa, eta espero duzu agian jendeari grazia egingo diola, baina publikoa denak horrela serio begira geratzen bazizkizu, hortik ateratzeko ere abilezia behar da. Bai. Eta hor nik uste, adiez, gure lana hortik etorri egiteko, zen nik uste, bai publikoa barra egiteko, zen gero humore egileak konfiantzaz aurrera egin izateko, txistu baten funtzionatzen ez duenean, nik uste oso garrantzitsua da aldoetik atmosfera egoki bat sortzea. Hau da, konfiantzazko giro bat, eta baita, emate aukera humore egileak baita beraien artean elkarra ezagutzeko, emanaldi hasi aurretik, horretu zaitu gine bentsat, ordu betetxo batez, terraza baten kaina bat hartu eta hitz egiteko eta giro eroso bat sortzeko, eta nolabait albaldin bagu lagundu hortan da, ez bentsat norbait erortzen bada, izan dezala sare bat, azpian. Eta horretan ere ziurrenik ostegunean dokan bertan publikoaren aldetik ere girori somatuko zen, ez da? Izan ere ekimenaren berri, karkarkar proiektu honen berri eta estanda probalekuaren berri eman duzuenean, argi utzi duzue, jende aurrean prestatu dituzten testu horiek probatu nahi duen jendea dela, eta nik uste dut, nolabait ere publikoaren aldetik ere norbait erori bazen, ez dakik hori zu kontatuko diguzu, baina sare hori topatuko zuela, ez, lurra jo aurretik. Bai, nik uste baiet, eta batez ere, nik uste falta dela pixkatxo bat elementu kultural bat dela txiste oso txarra botatzen eta ez baldin modu funtzionatzen hori zen berko txalotzeko, hortarako dau, ez da dara bikaina baldin bada, oraindik eta hobeto eta denok gozatuko, hortarako izan da, nik uste aurrekoan egia esan oso guztara letu ginen, uste dugu etorri ziren guztiek eman zutela maila oso ona, eta orduan, ez dela inor erori, baina nik uste erori izan balitz ere arazo gabe engolukela aurrera. Hemen garbi utzi behar dugu, Asier, bigarren kafean, humore absurdoaren oso zalea garela, eta orduan eta txiste txarragoak entzun, orduan eta zoriontxoak egiten garela, beraz, alde horretatik ere, gure babes guztiak badaukazue. Asier, aipatu duzu, egon zinetela nolabait ere saioaren aurretik, parte hartuko zutenekin ala moduzko, ez dakit, taldea egiten, edo terapia moduko bat egiten, behin saioa amaituta, nola zeuden, ze esaten zuten, ze sentsazio izan zituzten parte hartzaileek? Bueno, ez duke beraien ordez hitz egin nahi, baina bentzat sentsazioak oso naziren, guztia ez dela pozik, eta gu ere bai, eta publiko ere bai, nik uste valorazia positiboa. Eta, ez nik uste, niri guri gehien guztu zitzaigun izan zen, zela jende bat humorea egiten zijoana, kaso zudan urteak, ena beraien artean, ez daukatela, elkar ezagutu norden jakin baina ez daukatela harremanik, ez? Orduan, saioaren osten ikusten nola denek elkarrekin hitz egiten zuten eta hori, taldetxo bat sortu zen, hori izan zen gauza pozgarrietako bat.
Esan diguzu hasier, lehenengo saio horretan parte hartu dutenak badirela nolabait ere, lehenago beste arte eszeniko batzuetan, izan antzerkian edo ibilitako jendea dena, hemendik aurrera etorriko direnen artean, berriak edo lehen aldiz jendaurrean aritu litezken hoiek, ez dakit, jende gaztea da, jada adintxo bat edo duen jendea da, ze perfiletako jendea ari zaizu animatzen? Mira, adibidez, perfil interesgarri bat, akaso honetan horrela izan da, adibidez, horreko saiora itzuliz, Beñat Iturbe edo Eñau Zuazo, dira, bi humore gile dira, bereiek egin stand-upen eskarmentua dute, baina bazuten eskarmentua bai gaztelera zein katalanez egiten. Bere Madrid eta Barcelona lan egin dute, eta berta bai, baina euskera zen lehenengo aldia egiten zena. Horre onda alde bat egin berekuntza bat. Eta nik uste, urrengo saioan, ez dut aurreratuko izenik bezpada, baina beste horrelako kasu bat egongo dela. Jendea eskarmentua baduela erderaz egiten, baina lehen aldiz egingo duena euskaraz. Eta gero, urrengo saioan gehienak eskarmentu duen jendea dira, baina bai ja irailerako pare bat pertsonak idatzi digute, gustatuko ditzaidake. Eta perfilaneko ezberdina dira, aldatiko bat egala gaztea hogei eta gutxi, eta beste batak ez da esango nuke, 50 gorakoa dela. Orduan nik uste, jendea badago arrori bat duena, publiko holtzara igotzekoa, eta ikusiko dugu, aukeran batean, nolako erantzuna jasotzen dugu. Lehen aipatu ditugu, alde batetik Antxon Tellereren izan agertu zego, gero ETB-n ere izan zen, duela urte batzuk barre librea izaneko bakarrizketa saio bat, orain besteren artean Jon Plazaola bera ere ari da. Akaso hasier egiten ari zareten lan honek ekarriko du sare bat sortzea, eta bakarrizketaren bat programatu nahi luken areto, gaztetxe, tabernek ero, errazago izango dute, irismen errazago izango dute bakarrizketa hauek egiten dituztenen gana, behin sare hau sortzen baldin bada? Bai, gero hori, nik uste gure aldetik bentsat humiltasunetik gana edo, pentsatu nahi dugu balio ezakela hau egiten dugun honek sare hori nola sortzeko, eta jakinda beste jendere ari dela hortan, ez? Adibidez, asteburu honetan bertan, oinatin egin dute komedia jardunaldiak, izenpean uste dut, horrela izan dira bakarrizketak, barre xerkakoak ibili dira horretan. Pozgarria da, borondate hori, aldez berdin eta horrela ikustea, ez? Orduan, guk ere hor, gure karpena eginda, baintzat ikuste, baintzat norbeilen aldiz igotzea, lortzen baldin badugu, gainontzeko programatzaileek eta baintzat humorea gustatzen guztiok ere, izen berri bat eukiko du, ez? La konstelazio hortan, eta uste, hori lortzen badugu guretzat izango da helburuak betetzea. Eta zuek hasier, esan duzu, nola baitere hasi zareten honetan lehen saioa egin, eta ja beste proposamenak ero jasotzen ari zaretela, jende ari dela zuekin harremanetan jartzen, gustatuko litzaidake niri ere, horrelako zerbaitean parte hartzea. Lehendabiziko saio hauek egin eta gerora begira, baduzue zerbait buruan, edo lehendabizi hau ikusi nahi duzue, eta horren arabera geroko urrengo pausoak etorriko baldin badira, akaso etorriko dira? Bai, nik uste esan dezake gula, ekainak 29 bigarren saioa montuz, eta, momentzat izango litzateke, iraietik, urritik aurrera, jarraitzea, hilabetekako jardun batekin, eta ez da gura oso ondo, orantik da, nola egingo dugun, zabaltzeko, deialdia zabaltzeko, eta gero, apuntatzen den jende hori kuadratzeko egutegi batean, denei sehatzen denei agotxa ematen, gero igual ezan nahiko agenda apuntatzen, ez dakiko oso ondoren nola torriko den, baina bintzat borondatea badago. Eta pentsatzen dut udan zehar emango dugula ondorengo pausen berri. Eta pentsatzen dut baita ere, aretoa beteta ikustea, dokan iragan ostegunean beteta jendeak ondo erantzuten duela ikusteak, zuentzako ere baduela, emango diola zentzu bat, egiten ari zareten honi, hau da jendeak baduela, bakarrizketa edo umore goze hori. Nik uste hori, azken aldean bentsat, naharmen gelditzen ari dela,
badagola, zaretasuna badagola eta gora doala. Eta, hori, sarrerei eta dago hori, gure aldetik, beldurra kontrakoa zen. Kende gehiegi izaten etorriko, azkenean, hemen probalekoa jartzen dut, gero jende gehiegi etorriz gero bildurtu egingo ditu terretakoak, ez? Baina gero, ondo joan zela, ezen gehiagizko izan, baina hori. Bentsat, zaretasuna badagola, uste nabarmena dela. Gero gertatzen da ez, eramaten duzu bakarrizketa bat, ez dakit, izan liteke herri bateko festetara edo auzo bateko festetara, eta jartzen duzuan, taberna baten ondoan edo herriko plazan herriko festetan dagoenean, eta askotan etzaio ondo entzuten, edo jendeak ez dio kasorik egiten, eta sentsazio bat geratzen da, eta izan liteke bakarrizketa bat, edo beste dozein antzerki, edo kontzertu dena delakoa. Alde horretatik ere, plazara ateratzeko ez da leku txarra, ez da plaza txarra doka, Asier? Hori nik uste garrantzitsua dela. Eta pasatzen da, kulturako arlo askorekin, ez? Askotan, adien uste stand-upak hori gertatzen da. Euskal Herria ez dauka plaza propiorik, ia, euskeraz. Ez dauka. Orduan, bai egiten dira emanaldiak, eta sarri egiten dira oso ongi, behan gaztetxeetan, antzaketan, ez da pina, beste askotan gertatzen da, erabiltzen dela, hori, jaietako edo beste nolaiteko programazioetako ordu terdi hori betetzeko aitzaki gisa eta sarri baldintza egoki gabe. Orduan, edukitzea espazio batzuk, espresuki hortarako direnak, eta non badakizun, dijoan jendea ez dijoala horparian tokatu zaiolako, baizik eta borondate batekin doala, eta nik uste hori dela garrantzitsuena. Eta zentzu hortan, doka bai dela, betetzitu baldintza horiek. Asier, pixka bat kuriositatez, duela hilabete batzuk hemen Antxon Telleria ere elkarrezketatu genuen, nekatutak saioaren azken emanaldia egin zuenean, eta orduan komentatzen genuen berarekin, askotan gai jakin batzuk ateratakoan nabaritzen zuela publikoan zegoen jendeari ipurdian alamoduzko azkuraren bat jartzen zitzeola, hasten zirela aulkian mugitzen eta hori, zuen kasuan, orain arte osteguneko saio horretan, hola kuriositatez, gainetik kontatzeko, ze gairen inguruan egin da umorea? Kontatu litekena. Bai, emanaldia hasi zela, aitonaren eriotza modu komiko batean botaz. Orduan, hor hasi zen saioa, eta hortik aurrera, pixkatxo bat denetarik egon zela, eta bai egon zela momentu duten umore txuriagoa, eta beltza ere bai. Eta ez da gita bidez zehatzik orain txigertan esaten, baina. Esan diguzunarekin nahikoa. Eta hor, ondotik begira onda, begira baino entzuten, nabaritzen zen, ze barre zen, hori, eta zein zen, bestelako. Ez da zen jo, eta ja zein zen, horrelako parrez berdine horiek. Eta bukatze aldera, Asier, ez dakit, orain arte osatzen ari zareten zerrenda hori, edo zuen proposamenera batzen ari diren zerrenda horretan, gizonezkoen izena dira gehiago, emakumezkoenak ere ari dira animatzen, konta iguzu? Nik uste nabarmena dela badagola genero arrakala bat, kopuruei begira gizonezkoa direla emakumezkoa baino gehiago momenturen esango dute. Eta behintzat gure aldetik ere asmoa bada eskaintza emakumezkoa ere espazio bat nun segurtasun desigual izango dien holtzara. Hala ere, beti jaso ditugu papara deskaera, mosuaren aldetik, eta borondatea bintza badugu alik eta espazio pareki dena sortzeko eta mateko garantzia horri. Mezu hori botata, berriz ere Asierrek aipatu digun bezala, ekainaren 29an estanda probalekoaren saio berri bat izango dela, eta norbaitek interesa edo ekimenera batu nahiko balu, Irudamatxo ekoiztetxearekin, Asier, harremanetan jarri dadila, eta guk zuri, eskerrak eman besterik ez, gaurkoan kar proiektu honen ingurukoak azaltzeagatik, eta ematen dituzuen balizko hurrengo urratsen berri ere, gertutik jarraituko dugu. Eskerrak zuei,
plaza batagatik, eta, a ber, espero urrengo seio eta gure mate, zukere bertan ikustea. Ea la den, eskerrik asko, Asier. Bai, Agur. No segi. Dut kemena Azkar pasa zaigu arratsaldea eta konturatzerako arratsaldeko 6ak gainean ditugu, beraz, saioa agurtu behar dugu. June. Bai, astelenekoak egin ditugu. Baina bihar elkar ikusiko dugu. Noski. Ikusi berko, ez? Jesús. Bueno. Bai, nahi eta nahi ez, neska. Entzuleak behintzat ikusi nahi ditugu, nahiz eta Junek gu ez nahi gaituen ikusi. Aizu, nik ez dut esan. Nik esan ikusi berko gait. Bueno, beharko gehala, bai gu. Eta Ez berkatu. Entzule maite, hementxe egongo gara, bihar, arratsaldeko 4 eta 5, naiz irratian, egunero bezala, gai ugari ditugu bihar jorratzeko, eta hementxe izango baituzue, arratsaldeari kafeina puntu bat eta usain goxoa eskaintzeko. Gu bagoaz. Keep calm and bigarren kafea.